Tarteko egun mutilurarena mutueteko tartea behar izan du. Ariz, egea horretxua da. Bueno. Iepa! Hortxe garaipena. Bueno. Ozi, zemea esku besoetan hartu. Eta indako lanekin guztura. Hortxe ba. Ariz, egea, denbora handia esan dugu. Bueno, ez da baina horrein, zorionak. Bi gaiztoek diote Ariz, Zumarra bizarrenetik zure maila esente igo bala. Hori horrela alda. Minimola begira nago etxetik eta orduan horretik izango da. Bueno, bigarra eta hirugarren ere bai. Bueno, lehia, estua podioaren osatze horretan. Denbora handia zio besterik ez dela egin eta dagoeneko lehenengo garaipena. Bai, eta etxean gaina, postasuna bikoitza. Dagoeneko urteko lehenengo txapela, ondo aurkitu naiz. Orain beste distantzia batzutan nabil, lehendik ere motzean egurren ibiltzeko nagola ematen du, eta gero gaur eguraldia dago, jende asko mendian, egia esan asko animatu naute eta horrek ere izugarrizko poza ematen dit. Horre zirkuituak gogorra zegoela esan diguten, goin partean elurra ere bai, nola bizkan duzu hori guztian? Egia esan egon zitekena, baina bastante errezagoa zegoen, ez da, lokatza bai baino gogorra, eta errez korrika egiteko izazpiko igoera babaki nolakoa da, nor nahiko lan, baina bestela korrika asko egiteko zegoen gaur. Itzaletan hotz, eguzkitan bero, baina kexaik ez oso giro honak korrika egiteko. Etxera bueltan, eta oso gustora, gainera badirudi jendeari ere proiektu honek ilusioa piztu diola, eta mendik gutxira danak urdinez mendian ikusteko gai gen. Oso ondo, mina eskerari, zorionak. Emakumezkoa, bost emagiarekin Malen Otsa. 2 ordu, 14 minutu inguru. Demora bikaina egin du. Zorionak, Malen. Eskerrik asko. Bueno, zer mozkontzela gaserketa? Ondo oso guztela hasieratik, eta ustenen lehenengo bixeta gero mendiko erazkia berrizko horroa izango zela, baina guztela panaiz ondo sentibunez eta bukaeran txistiak sentibunez eta fuerte dukatu. Bueno, entarteko altuan lehenbiziko postua pasatzera, eta ez dago bigarren bataiaren arrazoari momentu, beraz nauzkaz oso zirabatzi duzu gau. Bai, bueno, ni behar gitxe normal eta horrela, baina inoz eta bitxetxi behar aurkarizia, eta zorionez bani tortia egonen gaurkoan, eta seguru ikurrengo ere karrera honen. Bai, egizia horrako karrerak konfidentzarako zundako zela, gero urrengo karreatarako konfiantziakin hartzeko eta hasiko zen. Eta hau ikustazu horretik.
Arzuaga, berazen favorita nagusitako bat gaur sprint kategoriako deia irabazteko eta horrek uspenak bete egin ditu. Iazko denboraldian Muskizko korrikalaria. Azkenik bat dala, lokatz pillo da neukan hankak korrika egiteko, baina ezin espazio, eske koinez ibitza asko gozatzeko. Eta Aimar Azpiro zitu baitatu, hirugarren postuan, baina Ibanez laugarren eraz, hortxe podiumeko argazkia eusten trail sprint. Venga, venga. Vinga. Va, molt bé, vinga, va. Va. Vinga. Vinga, molt bé, va. Va, que vas molt bé, vinga. Va. Vinga, va. Ja està, va. Vinga, bon ritme. Vinga, va, molt bé. Vinga. Vinga, Aina, vinga, molt bé. Vinga. Va. Molt bé, bon ritme, Aina, molt bé. Vinga, va.